21. mendeko mugarri zientifikoak. Gizakiak gai ote gara bizitza sortzeko laborategi batean. Horra hor 2003an J. Craig Venter Institutuko zientzialariek bere buruari egin zioten galdera, baina erantzuna aurkitu alizateko beste gai bat argitu behar zuten lehenengo. Zein da bizia egoteko beharrezkoa den gutxieneko gene kantitatea? Hona hemen Mycoplasma genitalium sexu transmisioko gaixotasun bat sortzen duen bakterioa. Genoma txiki-txikia dauka, 500 gene eskas baino ez, kromosoma zirkular bat osatzen dutenak. Zientzialariek beharrezkoak ez ziren geneak kendu zizkioten, eta bakterioak 382 generekin biziraun zezakela ondorioztatu zuten. Eta 11 saiakeraren ondoren, 2016an bera jaio zen, Mycoplasma laboratorium, genoma sintetikoa daukan bakterio bat, 473 generekin soilik bizitzeko gai dena. Baina nola egin zuten? Mycoplasma genitaliuma hartu eta karga genetiko osoa atera zioten. Ondoren, genoma sintetikoa sartu zuten. Gene naturalak laborategian diseinatutako genekin batera. Eta genoma horretan urmarka batzuk utzi zituzten, ezagutzen errazak ziren sekuentzia genetikoak. Horrez gain, bakterio sintetikoen koloniak urdintzen zituen gene bat ere sartu zuten. Eta horrela jakina izan zuten dena ondo atera zela. Etorkizunean organismo gero eta konplexuagoak manipulatu izango ditugu, horietan gene sintetikoak sartuz, lan zehatz bat egin dezaten. Biologiaren alorrean izango den iraultza baten hasiera da, eta horren ondorioak momentuz ezin ditugu imaginatu ere egin.